Ina izaneko emakume bat, Afrikan bizi da. Burkina Fason zehazki. Ina izena ama esan nahi du. Bere erlijioa islama da, eta bere etxea zementuz egindakoa da. Gainera, baldintza oso pobretan bizi da. Mutila berriz, Ipar Euskal Herrian bizi da, eta Afrikara bidaiatzen du erakunde humanitario batekin. Erakunde humanitario horretan, Ina ezagutzen du, eta Inak mutikoa zementzat hartzen du. Inak mutilari haren kulturak erakusten dizkio. Mutilak Euskal Herria bueltatu egiten da. Inaren senarra hil egiten da. Ondorioz, Ina dituen hiru umeetatik txikienarekin joaten da. Bere senarraren anaiarekin bizitzera. Inak bere seme txikienarekin bizitzen da bere senarraren beste emakumeekin, korral batean. Afrikan poligamia onartuta dago. Senarrak emakume bat baino gehiagorekin ezkontzea da. Eta interes gehiagora badaukazu erosi liburua! Egileak, Martin, Iria, Jor eta Alejandro.